Euskaldunok euskararen zuhaitzan bolatxoak eta argiak gara, kolorea eta piztura ematen diogu, hortaz euskararen arima gara. Olentzioren oparietan euskara agerian. Gabonetan abestu eta euskara babestu. Gabonetan euskara zizketan. Oporo hauetan, olentzerozin familia eta lagunekin euskaraz. Familiarekin osatu eta euskara sustatu. Euskara zarro Gabonetan goze. Gabonetan ere euskara zorazteko. Gabonetako pairik onena euskararen biziraupena. Gabonen garaian euskara gure mailan. Gabonak abenduan eta euskara urte osoan. Oporo zorak izan familiarekin. Euskaraz mintzatu eta ondo pasatu. Zebat mailako euskara ikasleen partez, zorionak eta urte berrian guztioi. Zorionak eta urte berrion!